Izagirre, Parisi izan saiatutzea, azkenean podiuma ies egin du, nola zabiltza? Bai, ies egin du, baina, bueno, saiatu geha, zentxunekin egoten, eta ni egin esan pozik nago, bosgarren posto horrekin. Ikusita ze karrera izan da, ze gogortasunekin eta ze kartela zen baita, ba, egin esan usta nago eta posto egin eta gogotxu, eskolarreko zilioni behar. Algarren bai lortu zenun, eta Parisi izan, igual ibilaldia ez zen hain gogorra, baina lehiakortasuna igual bai ez, onta horrekin, Jeren Tomasekin. Bai, azkenen gulturreko karrera gotan, ba, baki gulte horre den mota etortzen dien, eta izan pelotu indartxio zion, eta esan, saiatu ginen, baina eta hori de suspenditu zen ere, horan bukatzen zen, eta eta gindola bukatuko zitzen eta hori, baina bueno, esan zela saiatu ginen, ezin izan dut lortu, baina guztu. Itzuliko ibilbidea nola ikustu duzu? Zerotela, ba, inguruko fuerte guzti sartu izkidute, eta egizan lehenengo egunetik ba, oso gorra. Atento edotekoa, bilbide ma beti aurren probatuta, eta ikusiko da, seguro aldik ebai garrantzi izan daike, garrantzik izan daike, hau, ez egual ditokatzen zaigun, eta egun ez egun oso da. Gasteizeko etapa hori kenduta, ba, igual loa indiko gorra, ba, eh? Hoi da, lehen beti izaten zen Gasteizko, ba, pixat, sprinteren zat eta pixka lasaiagoa, baina horten ba, itera jarri du eta muga desakan, biadeko paso horrekin, tensioa berriro da. Izan liteke etapa hori igual, hainbesteko penditzeko buru hori gabe igual, aritxulegita gainako portukin igual, diferentziak egin daitezke hor? Bueno, hor baino gehiago ni ja uste, bigarren etapan bertan, garrastatxeko egura hartan, ikusiko diala ja, leheneko diferentzik ez, eta zeinekoan, ba, Euskarri Kulturi hau, ba, disputatzeko gai eta zein dut. Elkapenerako esan ez du, ba, baina erotazu, ba, aurrekoan zu izan zinean podium edazkenien, espero ez du, ba, igual pixkaz, libertate gehiago izatea edo. Hori espero dut, ez, hasiera baten, ba, taldeek hori esan ziten, ez, Euskarri Kulturi hau guru bezala hartzeko, eta, bueno, ba, nahiro bak, txindurak ikuskadan, eta, eta lauean edo iratzen izan uste dut, amaila iratzen izan, bai beha eta bain ni etorriko beha ba, bueno, ba, jefe pilaz ez dela eta ba, gero ikusiko dugu ez, karrera bako itzeko iratzen izan dugu. Azkenik, egutegia badakizu itzuli eta gero? Bai, ba, eskolarriko itzuli eta gero, igual, oin ditu duan dauket, klasika bat horriñeko deten, ardenatako klasiken bat, eta gero Romandiako itzuli ere. Joko Olimpikoetara juteko aukerek ustean zu? Bueno, zaila dago, oso eta bakarri dara eta bueno, estatuko peloteko txendularik maia oso altu edo eta bueno, bera hor dago. Baina, bueno, elburu betela zetartzen, tortzen balin bada, ba, mi esker, eta eskerrik asko.